Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur mundua mugitzen duen zientziaz hitz egingo dugu, bai, fisika. Zeure buruari galdetuko diozu, zer da fisika? Eta erantzuna hitz batean da dena. Hau da, fisika mundua ulertzeko lehenengo urratsa da. Joan gaitezen elkarrekin. Esaterako zergatik erortzen dira gauzak. Ez da magia, gravitatea baizik. Hain zuzen, gravitateak lurrean mantentzen gaitu. Baina orduan zergatik hegazkinak ez dira erortzen? Erantzuna bakarra da, fisika. Fisikak hainbat arlo biltzen ditu, energia, mugimendua, argia. Arlo horiek guztiak ikertzea eta ulertzea oso baliagarri egiten zaigu inguratzen gaituen mundua ere ulertzeko. Hona hemen ideia pare batzuk. Lehenengoa, gravitatea. Newtoneko sagarrari esker ulertzen dugu. Zerbait lurrera erortzen denean, gravitatearen ondorioz gertatzen da. Beste ideia, energia. Esaterako, gure autoak daukan gasolina energia bihurtzen da. Horrezgatik autoa martxan ipini ahal da. Argia. Eguzkizpiek lurrari beroa eta argia ematen diote. Eta hortik ere energia atera ahal dugu. Edozein fenomenori buruzko galderak daukasunean, erantzuna da fisika. Edozein arlori fisika aplikatu ahal diogu. Klima, garraiobideak, eraikuntzak, guztiaren atzean fisika dago. Mundua eta bizitza ulertzeko ezinbestekoa da. Eta zuk, fisikaren barruan, zein arlo ikertuko zenuke? Hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat, eta hurrengora arte.